Neurtzen ez dena ez da aldatzen dio puntu eusek, eta euskarak interneten duen presentzia eta erabiltzaileen kopurua eta joerak aztertu dituzte orainari eta geroari begira. Euskal Herrian argitaratzen diren webgunen 14%ak euskaraz argitaratzen du informazioa. Hori da albiste ona. Aurten neurtu duguna beste gauza da, eta da presentzia horrek ikusgarritasun bat galtzen duela ikusi dugunez, ezta? Zergatik? Googleek momentu honetan euskara baztertzeari ekin diolako. Puntu eusek Kataluniako Alianza per la Presencia Digital del Català erakundeak egindako lanean oinarritu du bere txostena. Han ere antzeko arazoa dute hizkuntzarekin. Realment el que està passant és que els cercadors web no respecten les preferències lingüístiques dels usuaris. Eskatzen denak ez dirudi ezina, bilatzaileek lehen hizkuntza gutxituei eskaintzen zietenari eustea aurrerantzean ere. Euskarari ere dagokion tokia eman behar diotena, orain arte ematen ziotena, hori da eskatzen duguna, lehen segon tokien mantentzeko euskara.